2013ko uztailean 5 urtetarako bideragarritasun plan bat abian jarri behar zuela eta Unipapeleko zuzendaritzak langileen soldatak jaitsi egin zituen, modu nabarmenean gainera. Duela hilabete eskas, lantegia jabez aldatu behar zutela jakinarazi zuten, eta honekin batera neurri gogorrak eta alde bakarrekoak hartzea aztertzen ari zirela esan zuen zuzendaritzak. Neurri hauen artean, produkzioaren zati gehiena beste lantoki batzuetara eramatea, soldata jaitsiera berriak, despidoak eta abar ziren. Momentu horretan, Unipapeleko langileak planto egitea erabaki zuten, lanpostuak eta lanbaldintzak bermatzeko eta hartu beharreko neurriak adostuak izateko asmoz. Aho batez hartutako erabakia izan zen gainera. Orain dela 4 egun, ertzaintzak arrastaka ibili gintuen leku honetan. Izan ere, delitua betetzen utzi, 3 kamioiei kargatuta ateratzen utzi, eta gainera, delitua egiten ari ginenak gu ginela sentiarazi eta jakinarazi zitzaigun. Gure helburu bakarra, gure lanpostu eta eskubideak defendatzea zen. Askotan, beldurrak, zalantzak, baditugu ere, borrokaren bidez gure helburuak bete daitezkela berriro ere argi ikusi dugu. Atzo, Unipapeleko zuzendaritza eta langile ordezkariak adostasun batera iritsi ginen. Zuzendaritzak urte eta erdian ez ditu soldata jaitsiko. Ez du produkzioa beste lantegi batera eramango, eta ez ditu kaleratzeak egingo. Datorren astean, negoziaketa berriak hasiko dira langile eta zuzendaritzaren artean, irtenbide adostuak eta ez traumatikoak bilatzen saiatzeko. Batez ere, aurretiko erretiroen aukera landuz, eta adunako lantegiaren bideragarritasuna bermatzeko helburuarekin. Adostasuna lortuko bagenu, lanpostuak eta lan baldintzak epe luzeagorako bermatuko dira. Atzo egindako langile batzarrean, gehiengo zabal batek proposamena babestu zuen, izan ere, 56 langileetatik 51 alde bozkatu baitzuen. Langileak, urtarrilaren 20an hasitako greba mugagabea bertan behera utzi eta gaur bertan lanean hasi dira. Beraz, aste gutxitan aldaketa nabarmena izan da. Alde bakarreko aukeretatik adostutako aukerak negoziatzera pasatu gara. Neurri traumatikoetatik ez mingarrietara. Lantokiaren eraispenetik produkzioa hemen mantentzeko konpromisoetara. Eta azken finean, lantokiaren bideragarritasuna lantzeko langileen hitza errespetatzea lortu dugu.